Gaur Berriozarren bildu gara, azken aste hauetan zenbait lobby eta alderdi ultraeskuindarrek Ernairen aurka abiatu duten operazioaren berri emateko. Apirilaren 17tik 20ra Berriozarren Gazteon eskutik topagunea antolatuko dugu eta apirilaren 17an preso politikoen nazioarteko egunaren testuinguruan euskal presoen etxeratzea aldarrikatzeko ekitaldi bat genuen antolatuta. Ekitaldi honen helburua bazen presoen etxeratzera bideak, gatazkaren ondorioen konponbidean daukan garrantzia azpimarratzea eta herri gisa egoera normalizatu batera heltzeko bidean daukan garrantzia azpimarratzea ere eta gatazkaren oinarrian dauden gatazka politikoari heltzea. Ikusi dugu nola hau publiko egin eta gutxira sektore ultraeskuindar hauek gure aurkako operazio bat abiatu zuten, salaketa publikoa eginez eta azken buruan Auzitegi Nazionalean salaketa sartuz. Eta gainera azken honi lotuta astelehen honetan jakin dugu Berriozarko udalari espediente administratiboa helarazteko eskatu diola Auzitegi Nazionalak eta baita ere ekitaldia ikuskatzera Espainiar Polizia Nazionala zein Guardia Zibila joateko. Uste dugu hau onartezina dela, herri honek aurrera egin dezan oztopoak jartzen besterik ez dabiltza zenbait sektore eta horregatik guk aurrera urrats bat emango dugu askatasunaren aldarrikapena eta adierazpen askatasunaren aldarrikapena kalera aterako ditugu eta horregatik apirilaren 17an dei egiten diogu euskal jendarteari Berriozarren arratsaldeko 6etan antolatuko dugun mobilizazioan parte hartzera eta baita ere osteko egunetan eta Gazteon eskutik egitasmo osoan parte hartzera ere.